Admítelo. Eres débil y has sido vencido. Ahora, inclínate ante el poder del heavy metal. Han Alba sortu zen hemen, ikuste zuen toki hontan, Zubiazpizen, diruik ez daukau, pobrea gara, eta hemen hasi ginen gure loop eta tontoki segitzen, eta, han, fanda, eskua, zera, errekara. Hola zen, faten jako gozak errekara eta errekan faten die, ikuste zu, diru gutxi eta daukaguna, fan itzen da. Gu definitzen ga, elektropornogore green, hori dana, bai, ikasi eta jakin gozue. Zeda hori, da elektropiskat, pornogore, eta green, karo. Hori dana, estilo bari hauz. Basia itxen dugu denon artean, musika ordenadoriak itxen dugu, eta geho letrak itxeitzunik, eta sartzen ditugu denon artean. Gure kontzertuak die kristonak, jende mordua faten da, batez beho indikan ez daulako jo bapez, baina bueno, hori ikusiko da, ikusteko dago. Elgeta izango da lehenengoko horrestrenauko ga, eta, bueno, ikusiko da berzelan animetan dan jendia, eta guk emungo dana 100%. Beti bezala, eta aurrera. Oin ikusiko zuena izango dela kristona. Se sale. Aupa Alba. Aupa.